Kaixo, dakizunez gaur egun arazo larri bat dago. Hau jendea gehiegi erabiltzen duela autoak garraio publikoa baino, eta hau naturari kalte asko sortzen dio. Izan ere, kontaminazio asko sortzen duelako. Eta gaur proposamen bat ekarri dizuegu honen aurka egiteko. Gure proposamena da autobusa pasatzerakoan autobusaren semaforoa berdez ipintzea eta kotxeena gorriz. Eta hau da, autobusa beti semaforoa berde ez egotea. Proposamen hau realitate egiteko zentzore bat jarri dugu. Zentzore hau autobusa 10 zentimetroko distantzian dagoenean argi berdea pizten du, hau da, semaforo berdea pizten du, eta kotxena gorriz jartzen du. Hemen ikusten dugun moduan. Baita ere jarri dugu semafora berde jartzean 5 segundu pasatzea gorriz jartzeko. Nire kideak esan duen bezala, gaur egun autoek asko kontaminatzen dute, bakoitzak bere autoa erabiltzen duelako denak batera garraio publikoan joatea baino, horrek gutxo kontaminatuko lukela. Horregatik garraio publiko bat egin dugu beti semaforoa berdez aurkitzen duela. Horrela, honen abantaila nagusia edo egingo zuen onura nagusia izango zen jende gehiago erabiliko lukela eta kontsumoa gutxituko litzatekeela eta kontaminazioa. Horretaz gain ere bai, adibidez trafiko gutxiago egongo litzateke eta hori.